Hizkuntza bezain gustoko dut historia. Etorkizuna eraikitzeko ezinbestekoa baita iragana ezagutzea. Kike Fernández de Pinedo nauzue, Batzar Nagusietako EH Bilduko bozeramailea eta Arabako diputatu nagusia izateko hautagaia. Nire aitona monek eta gurasoek gure erroen eta lurrarekiko maitasuna transmititu zidaten. Nerabezaroan, frankismoaren bukaera eta transizioan bizi zen giro politiko biziak eta gatazkatsuak bete-betean harrapatu eta markatu ninduen. Nerabezaroan, frankismoaren bukaera eta transizioan bizi zen giro politiko biziak eta gatazkatsuak bete-betean harrapatu eta markatu ninduen. Garai bertsuan, nire herriaren historia eta hizkuntza izkutatua zidatela konturatu nintzen. Horrek motibatu ninduen 15 urterekin gau eskolan astera eta gero Igeldoko baserri batera joatera. Oñatiko amonarekin euskaraz berba egiten hasi nintzenean, azepoza. Motibazio berezi horrek, eraman ninduen euskal filologia ikastera lehenengo eta ondoren urte luzez euskara irakasle moduan aritzera. Enaiz politikari profesionala, hainbat herri mugimendutan parte hartu dut, eta egorak hala eskatuta Gasteizko udaletxera egin nuen salto lehenbizi eta hala urte ostean Batzar Nagusietara. Ekimen politikoa bezain beharrezkoa baita pedagogia politikoa. Orain, zinez uste dut, aukera erreala dugula benetako aldaketa emateko. Urte gehiegi dira eskuineko gobernuekin, betiko politikekin. Nire bilakaera pertsonala, nolabait esateko, Arabako eraldaketarena da. Azken urteotan, Araba errotik aldatu da. Hor daude, euskalduntze prozesua, herri borrokak, anistasuna, hori dena urtetako lana eta borrokei esker. 40 urte darama Arabak betikoen esku. Bada garaia, Araba eraldatu dugunok Arabaren gidaritza hartzeko. Herrialde bizi eta orekatu bat behar dugu. Lurraldea eta natura babestu behar ditugu, eta hori ez da betikoen eskutik etorriko. Ekin diezaiogun erronkari. Guk lurraldea ezagutzen dugu. EH Bildu da tresnarik eraginkorrena norabide aldatzeko. Taldea, gogoa eta ideia baditugu. Eta eraldaketa bultzatzen duten sektorekin batera lor dezakegu. Animo, irabasteragoaz!